Zer dute komunean Charles Chaplinek? Indiana Jonesek? Eta Michael Jacksonek. Ospetsuak izateaz gain, haiek bezain famatuak bilakatu diren kapelak jantzi dituztela. Eta zu, ausartuko zinen halako kapela janztera? Ba orain, La Enkartada Museoko kapelak eta kapelagintza garaikidea izeneko erakusketari esker, historian zehar erabili diren kapela ezberdinak ikusi eta janzteko aukera ere izango duzu. Proba nahi? Erakusketa berezia, kapel pilo bat batu dituzu gela handi honetan. Zelan dago antolatuta erakusketa hau? Bai, 100 bat kapela edo badaukaguz eta talka banatu dugu erakusketa. Gaur egun modaz bebai pasatu egin izan dira eta apur baten gogoratu dugu zelan izendan kapela eta bere historia, bitxikeriak, eta gero gure kapelari gehienak 75 edolan sombrereria Gorostiagakoak dira, Bilbokoak, euren laguntza jaso dugu eta euren ogibidea bebai galdu egingo danez edo galtzear dagoenez, euren erramientakaz girotu duguan amaieran bebai deundatzu bat. Garai ezberdin arabera antolatu duzu erakusketa edo apur bat adibidez hemen dekoguna ze izango zen, atal honetan zer da bildu duzuena? Erabileraren araberan, bai. Hemen badaukaguz bonbin, txistera eta horrelako moduko kapela, gero arago daukagu bebai, uniformeekin eta erlazionatutako kapelak, arago pajas egindakoak, beste aldean bebai, Elisarekin antolatuta edo Elisarekin erlazioa daukienak, emakumezkoak beste alde batetik, hainbat. Eta hemen txokonetan ikus da ditugu famatuek edo jende ospetsu horrela aktoreak eta abeslari ezagunek erabiltzen dituzten kapelak, ez? Hori da, deitu dugu una cara para un sombrero. Azkenean badanok erlazionatzen dugu bonbin edo onjo kapela, Charlie Chaplinekin edo Indiana Jonesena, eta gogoratzeko apur baten kapel bakoitza bebai izena eta nondik datorren erlazionatu dugu aurpegi famatu horrekin. Eta datorren jendeak ere, zer egin dezake, ez? Bai, pentsau genduan sarritan lotxa moten dauzkula edo sentitzen gara apur bat ridikulo kapel batekin, baina ez gara konturatzen adibidez makumeak izaten dira normalean, euria egiten dago eta plastikozko boltsa bat jartzen dabe, edo eguzkia egiten dauela eta egunkari bat jartzen dugula, eta horregaz egia esan askoz berridikuloagoa egoten gara. Orduan emoten dautzagu jendeari aukera bebai, kapelak probatzeko eta izpilu baten begiratzeko edo argazki bat ataratzeko. Ez da horren beste ikusten, ez, kapela kaleetan? Ez, gero eta gitzi hau, alan da ben ikuste dut gara denboraldi honetan dendetan ikusten dirala batzuk gehiago, orduan ez dakit modan jarriko dan barriro be, baina egia esan apur bat lotxatia gara, eta hemen Euskal Herrian ikuste dut apur bat lotxatiago be bai. Badago berezko kapelen bat, hemen Euskal Herrian, kauboiek eta zeukaten horrela, ez, kapel berezi bat, hemen Euskal Herrian txapelak enduta bestelako gurea den kapela badago? Ez dut uste, baina bitxikeri moduan adibidez, txistera hitza sombrero de kopari deitzeko, edo kospasko sombreroari deitzeko, txistera hitza bakarrik erabiltzen da hemen Euskal Herrian. Zergaitik, gogoratearazten dagoelako arrantzaleek erabiltzen eben otsara bat. Hori da adibidez ikasi dugun bitxikeria bat. Beraz, ona etorri eta jendeak gauza berriak eta ikasteko aukera edukiko dago. Bai, edukiko dago, bai.
Erakusketa Balmasedan kokatuta dagoen La Enkartada museoan izango da ikusgai urriaren 31 arte.